Maar daar zie je aan die unda. Oei, lehen ez egon hainbeste handia esan ezin. Zeren erreka da duzik, edukiuen errekea, errekamunea, eta egon errekamunea, behigo lukuzenak, ba, amar metro. Eta gero, gora hau, zoloak. Doin dau errekea, zolo tarte. Ozak, joan da, janez, errekea dite. Gero, ba, gero, zan, errekamunean betitu dire, ba, arbolak eta susterrak, abaltzako lurri, bai horrepe ba, haiti dago nierrekea dago bastante handi gabale baino.